Eguraldiak ez dauka itxura onik. Kalera ateratzea erabakitzen dute, eta jolasten ari direla izugarrizko eguraldi txarra jartzen da. Agian, hoberena beraien arteko elkarrizketa entzutea izango da. Ring, ring! Kaixo, Sarai, arratsaldean gaindituko zea trianguloan? Bai, baino, eguraldi txarra egiten du eta amak esan dit, arratsaldean euria egingo duela. Bueno, kaleateko beha eta euria azten bau zerbait ingo dugu. Bale, lauterditan triangulon? Bale, ni deituko jot Sergiori eta zu deitu nahi. Bale, gero arte, agur. Eta orain, euri hasi du. Bai. Goazen hau bat ezbera. Joe, mena ez dago jolasteko tokia eta ni eseritaroteko igualetxean noa. Nahi azut etorri nire etxea? Puf, etxea? Eguraldi txarra egiten duen aldiro norbaiten etxea goaz, eta ni hortaz aspertzen nahi naiz. Ja, ni bai. Azkenen beti playan gelditzen dira jolasten. Baldin bazeon aterpe bat gu denok batea jolasteko? Bai, arrazoia. Ja.